Euria, Fertxu Izquierdoren azken eleberria. Badire jada, liburu gisa, bere lehen novela, bere lehen eleberriak garatu duzunetik, idatzezunetik eixo izanen dire, baina argitaratu zenetik, uste dut, 15 bat urte. 2008an, Mendeko Borroka, Erroman kokatutako thriller bat eta intriga eta oso bizia, oso ritmo zinematografiko zeukan liburua. Baina hori liburu gisa. Egia da Fertxu Izquierdo aspaldidanik dela ja 30 urte. Ibilia dela, murgildurik ibilia dela, bere inguruko, ez bakarrik inguruko, Iruñaldeko, batez ere, baina baita ere txatrea eta txapea eta bere inguruko munduan, mobita, pikatuta dagoen. Eta horren emariak izan dire, hainbat eta hainbat arlotan egindakoak, ondutakoak, argitarutakoak, sortutakoak, borrokatutakoak, denetarik ez. Fanzine munduan, irratsaioetan, bertako auzoko mugimenduetan, musika taldetan, naiz musikariak ez izan, berak esaten duen bezala. Eta aia da bere produzioa, batzutan autoproduzioa, aldizkarietan, fanzinetan, artikuluetan, autoproduzio batzuk ere, desente direla, asko direla. Gero hautsaldetik ere oso ezaguna eta literaturari buruzko batez ere, artikulu oralak eta komentarioak, entrevistak eta bestelako berriak ematen Euski Irratian hainbat urtetan eman du, konexio beraz irratikekin, eta garai haietan gertatzen ziren mugimendu guztietan grebak zirela, intsumisioa zela, torturan kontrakoak, auzo borrokak, eta beti ere, hala ere, beti ukitu kreatibo batekin, musikaren bitartez, musika baino lehenago agian hitzak, baina nik uste fondo-fondoan dagoena musika dela, bere musikazaletasun ikaragarria, eta musikazaletasun hortan biztan da gehiena rock mundua, rock punk, biak rock punk da, halako genero bat ez, eta gero baita ere musika exotiko, baina exotikoa erroak dituen musika Mexikotik eta Mexikoko iraultzatik zetozen kantuak edo garai batekoak edo horraikoak Zapata dela edo Chiapas zela horraikoak, ondantearena edo beste toketatik eta Iruñetik bertatik ere sortutako horrenantzeko zer beti Iruñan izan da hortareko joera. Orduan, panorama oso bizi, oso sentitua, oso jarraitua, oso lagundua, oso partaidetza handiarekin egindakoa. Azken finean Fertxuaren mundua izan da, baina Fertxu Izquierdoren mundua izateaz gain da soziala. Eta orduan hori nolaz baitere hori dena 80tik aurrera ez, 80 pikotik, 80tik aurrera gutxi gara bera, 10-20 bat urteetan edo gertatutakoa, bere baitan gertatutakoa, bere baitan asmatutakoa, bere baitan literatur bidea jorratuz, mugak gaindituz eta berak bizitutakoa, poesia aldetik, ze poesia ere idatzita dago, kanpo asko ere egin ditu, Ana Batzoki batetik, eta orain bestetan eleberri batean dabil, eta hori dena, azken finean da, eleberri honetan islatzen dena. Nire ustez, gure letretan oso gutxitan agertu den moduko liburua dela. Eta gainera, leku berezi bat, eta garai berezi bat, eta isladatzen duena. Eta ez du isladatzen kronika bezala, kronika fidela, eta beti ere figuratibo den hortara,
lotua, baizik eta aske. Aske eta gainera bere nortasunari eta baita ere garaiari eta gertatzen ari ziren hain natura desberdineko arazoie dagokien. Orduan, uste dut oso gutxitan garatu izan dela errealitatea eta fikzioa, surrealista, punkia, gainditzeko moduko muga horiek eta horien arteko erlazioak eta lotzen dituen lan. Eta hontan hori nabarena. Nik uste dut lortu duena, Fertsu Izquierdo Eleberri honekin lortu du, garai bateko eta garai guztietako eta leku bateko, batez ere txantrea ingurua eta dena, baina leku guztietako argazki literario artefaktual bat egitea. Eta denetarik dauka, fikziotik eta surrealismotik oso urrutira, baina oso urrutira oso bertan dago. Hori ere oso bertan dago. Eta liburutegi, liburu denda txiki batetik abiatuta, joan da eteke zentzua duen, ze azken finean hori ematen du exabrupto bat, baina azken finean lotura du mundu horrekin eta mundu hortan egosten ari ziren natura desberdineko faktoreak. Orduan, nik uste agurtu behar dugula zentzu honean, agurtu ongi etorri, ze oso eleberri potentea, eleberri, artefakto, genero asko gainditzen dituen liburua baita, musika asko dakarrena, musikaren doinuak grabitatzen dute liburuan zehar, eta ez bakarrako, berak kontatuko ditu, entzuteko modua ere badago, bere musika gehiago ere izan zitezke, baina nahikoa da, eta era berean musika horri dagozkion pasarteak, oroitzapenak, oroipenak, baita ere ametsak, baita ere gogoak, baita ere nahikariak, denetarik ez. Filma hori da, artefakto literario bat, bere zentzu honenean, mailakoa, oso ongi idatzia, nik uste hor ere badagoela garapen bat, lehenbiziko, beste formatu zirela eta artikuloak, mendeko borroka ere, mendeko borroka bidena bat esateko da, euskaraz ikasten nahi direnetako eta euskaltegietako euskara eta hizkuntzan erabiltzen den ezin hau egokia, gaia zapatu. Eta honda, bada beste garapen bat, ikusten daia pasatu direla 5 urte eta eskaitzeko da. Nik uste oso ongi definitu duzu, liburu honek, eleberri honek jasotzen dituen elementu guztiak, esango nuke, esan duzuna, elementu asko daudela, elementu horiek laguntzen digute eleberria osatzen, eta egituratzen, kolas baten modura eraikitzen da, ahots ezberdinak, ahots anitzak dauden horretan, baina gero ere, musika, komunikabidek laguntzen dute ere girotzen, egituratzen, egunkariak, irratiak, irrati libreak. Nobelak genero bezala eskaintzen digun askatasun osoa, askatasun hori erabili dut, formatu aldetik. Adibidez, narrazio arrunta dago, hildo narratibo bat, baina era berean eta esan bezala kanta daude, poesia asko dago, baina topatuko ditugu, atal batzuk, narrazioa bihurtzen den zinema gidoia, bihurtzen da irrati gidoia, bihurtzen da entremesa, bai? Horiek tartekatzen dira hilo narratiboan, ikuste modu orekatuan, bai? Eta, horrela osatzen da kolas hori, alde batetik dauzkagu pertsonai nagusi batzuk, pertsonai nagusi horien jarraipena egingo dugu, baina, lerro nagusitik ere aterako gara, hainbat momentutan, trama nagusitik aterako gara, eta sartuko gara
azpitrama batzuetan ezagutzeko, bestelako pertsonaien ikuspuntua, bestelako pertsonaien gatazkak, arazoak, ze azken finean hemen dago, alde batetik, pertsonai bakoitzak aurre egin behar dion gatazka pertsonalei, eta bestetik dago gatazka, guztien artean aurre egin behar dietela, gatazka kolektibo. Orduan, biak topatzen dira, biak jaten dira elkar gurutzatzen, eta esango nuke novela hasiera batean, 90ko hamarkadan kokatuta dagoela, edo hori erabili dudala, 93 eta 94garren urteen artean kokatuta, fikzioa dela, baina realitateari oso atxikituta dago hasiera batetik, eta garaiko gertaerei oso atxikituta. Baina momentu batean, egia da, edo puntu batzuetan, errealitate horren gainean jaten da sortzen, jaten da eraikitzen bestelako errealitate bat, Eta horretara eramaten gaitu trama nagusiak, eta eramaten gaituzte azpitramek, Ez dakit, auzo novela bezala definitu dut, edo izen bat bilatu dut, auzo novela, ze langile auzo batean gertatzen da, gehiena. Edozein auzo langile izan daiteke, horregatik ez pentsatzen dut unibertsala dela, edo non gertatzen aldirelako gauzak. Baina era berean, azpitramekin, beste leku eta beste garai batzuetara eramaten gaitu novelak, momentu batzuetan. Orduan, ez dakit, eta horri esker ezagutuko ditugu, pertsonai bakoitzaren arazoak, pertsonai bakoitzaren obsesioak ere bai, obsesioak ere badaude, eta bitxikeriak, dena hori, hornituta, poesia askorekin, musika askorekin, komunikabideen parte hartzearekin, eta salto batzuk ere denboran, ez dira asko, baina salto batzuk denboran ere badaude. Hemen liburuaren kontraazalean, adibidez, nik uste hori adierazten dela, besteak beste, existitzen ez diren hirietan bizi diren emakumeak auzoko karrika kartografiatzen dituen txatarra biltzailea. Harri jasotzaile intsumisoa, liburu dendako erakusmaia defendatzen duen liburu saltzailea. Gerra guztietatik, baina ez borroka guztietatik ihes egiten duten etorkinak, edota jaguar bihurtzen den kalamboa. Zerbaitek konektatzen ditu irrati libreak entzuten dituzten personaia hauek guztiak, eta beste batzuk ere. Oraindik existitzen ez diren fanzineak idazten dituztenak, piketeak defendatzen dituztenak, zapatisten matxinadaren ondorioz mesikartzen ari direnak, kalezulo eskutuetan desagertzen direnak, eta gauetik euria noiz iristiko zain daudenak. Hori da pixka bat personaiei dagozkien gora berak, eta zertxuta esanen bezala, eta auzo novela, baina nik uste ongi konexio universala nitz dituena, azken dira eusen tokitan, eusen garaitan, batez ere gure garai, hauetan, garaikiretan esan dut, bi mende hauetan, eta realista ez bezain surrealista, nik maite dut besteei erazten zaien txantreako edazlea. Zerbera zertxu bilakatu zaigu txantreako edazlea. Referente ezara, eta horrek dituen implikazio guztiekin. Eta trebeki egiazkoaren eta irrealaren arteko muga nola artezki hautsiz eta gaindituz, eta gainera tonua ere ikaztu maratuko nuke. Tonua ez da bat ere dramatikoa, iluna, negartia, lanturukoa, edo demagogikoa, panfletarioa, alderantziz. Da tono oso harina zentzu errex irakurtzen dena, errex implikatzen zaituena, eta moretsua, okurrentzia askorekin,
irtenbide asko ematen dituena, eta nik uste irakurlea segituan gustura sentitzen dena. Bere biziko sortu den, bere biziko artefakto honetan. Ez dakit baduzun testigantzari, baina nik batek gara irakurle oso ona, eta hasi dira irakurtzen, eta oso interesatuta da hori, oso arrepatuta. Ja, jendea animatzen dira. Azala gero novela irakurtzean eta hainbat pasarte irakurtzean uste dut ulertuko dela, azala da, txantreako irudi bat, kaleska batzuen artean dagoena, eta argi ikusi nuen horietako irudi bat izan behar zela, liburu honen, eleberri honen azala. Orduan, segun batean hartu nuen argazki kamera, nuen paseo hor, kale horietatik, eta, egun nintzen argazkiak egiten, autopatu nuenean, esan nuen, hau da, azala, argiteletxean ere aurkeztu nuen, gustatu ditzaizuen, eta, ikusi horren, islatzen du asko, erro barruan dagoena, gero montaje txiki bat egin nuen hor fotosoparekin, baina oso tratamendu gutxikoa da. Tipografiarekin, hori aipatu duzu, tipografiarekin ere dago jolas bat, tipografia ezberdinak daude, momentu batzuetan, idaz makina ere importantea da, ze pertsonai baten obsesioa dago tartean, saiatzen ari da tesi bat idazten, eta, bueno, tesi horrek ere gero lagunduko dugu beste gai batzuk, tesi pixka absurdoa dirudi hasiera batean, baina, bueno, tesia da itzakia gero beste gai batzuk ateratzeko, eta tesia idazten duenean, zati horiek, ikusiko ditugu, benetan izango balira bezala, idaz makinarekin idatzita, baita ere esan behar dut, aipatu duzu, mendeko borroka argitaratu zenetik, 15 urte pasa dira, beste proiektu batzuk egon dira, beste poesia libururen bat artean atera da, baina, eta beste lago proiektutan, pertsonaletan, eta lan proiektutan, eta erratian, eta euskerratian, eta eta beste, baina, eleberri honen lana izan da azken 5 urtetakoa. Ez naiz egon igual egunero 5 urte ez lanean, baina 5 urtetako lana dago hemen, orduan, jaso dute ere, aipatu duzuna, intsumisioaren garaia, bizkabandula bai, zeharka badin bada, etorkinak, irrati libre, notzineak, eta gero, badago, liburaren bukaeran badago beste gauza bitxi bat, liburan esan bezala musika asko dago, eta pertsonaiek musika asko entzuten dute, eta musikan laguntzen dugu egituratzen narrazioa, eta, hori jasotzen da gero soinu bandan, bukaeran dago, liburaren bukaeran dago, soinu banda izeneko atal txiki bat, eta hori QR kode, eta, kode horiek eramango gaituzte playlist batzuetara, non entzuten aldugu musika hori guztia, liburan agertzen du musika guztia. Esan bezala, hasiera batean musika gehiago zegoen oraindik, baina kulturatu ginen, eta Josnajarekin izketan, eta Arregi editorialekin, eta agian musika gehiagik zela. Eta, neurrian sartu da pendola, eta horrekatu da pendola. Eta egia da, hori da, editorialen lana, eta gero nik berri irakurri nuenean, konturatu nintzen egia zela, musika beharrezkoa da, novela honetan, baina neurrian sartu da pendola. Halere, badago nahikotxo, eta hori jasotzen da hemen, badaude ordu batzuk entzuteko hemen soinu banda,